uda honetako eskaintza turistikuen aurkezpenagaz gatoze gaurko honetan. Danontzako jakine da Bermio eta Bermiotarrongan itxosuek okintzauen eragine. Gauza asko mondozkuz itxosuek kendu be bai beste batzuk, bai argi dauena da geure izaerie eta nortasune itxosuek markata datorrela zati handi baten. Herri arrantzalie gara, Portosarran inguruen eraikitako herrize. Salitri edarugu geure odolien eta Bermioko bazter guztizetan be hori salitretsue arnastu eitzen da. Geure oitxurek, jaizek, itxosugaz lotute dauz. Eta zati handi baten, esan lehi urtietan zehar, lehen sektorien egindan lanari esker, munduko atunen kapitala be bagarala. Hau da nakontuten okintze, Bermioko kulturie, nortasune eta oitxurek balizuen jartzen dauzen kalidadezko eskaintza zabala dakargu herritar eta bizitari zentzat. Bizi Bermeo 2022 edizinue. Hemen dako zuie Bizi Bermeo 2022ko foitotxue, hau foitotxue turismo buleguen jasoal izango dozue, beronek dakazen eskaintza turistiko guztizegaz. Eta puntu honetan, gureko neke balizuen jarri geure harreman publiko pribaue. Oso garrantzitsue da danok alkarlanien ibiltzie eskaintza ahalik eta zabalena lortu ahal izateko. Itxosupeteko profesionala takuz Bermion. Eta eskertu gure dutez bebai, gaur hemen geuaz dakuzen Bermeo Tuna World Capital eta Ruralkuntza. Eskaintza honen aldeko apostue egin eta aktiboki parte hartzie gaitik. Bueno, eta zer dakagu Bizi Bermeo programien azpizen? Bueno, alde batetik, gure arrain kontserba lantegizetara bizitzek okinguz. Bermion, kontserbak era tradizionalien eitzen diez, eta hori igarri eitzen da. Eta kalidadezko produktue, Bermion lantzen dan kalidadezko produktue, mundu guztizen ezagune da. Orduen, guk Bermion aukeri emongu gure kontserba lantegizek bizitatuteko uda honetan. Uztaileko asteazkenatan izango da, eta parte hartzaileek Arroyabe, Campos, Serratz eta Zaio izango diez. Bigarren ekimen bat, uda honetarako programata dakune da Tuna Tasting. Pasan urteko edizinuen arrakasta itxela okintzau, eta aurten bebai, barriro be, errepikatutie pentsadu. Importantie, erreserbie egin bide ekimen honetarako, eta erreserbak Urdail Life enpresien web horri zen bitartez egin izango dozuez. Bertan museuen be eitzeko aukeri egongo da. Bizitzek egongo diez, egalusiri eta egalaburreri buruzko bizitze izango da hau. Bermeo Tuna World Capitalek bebai aurkezpena egingo dau, euren helburuek azalduteko, eta tailerrak egongo diez, kontsumuri eta pintxoei buruzko tailerrak egongo diez. 3 pintxo eta txakolikopa bat emongo da bizitarien artien. Hirugarren ekimen modure, Izaro erakusketi eukiku museuen eta Izaro erakusketara bizitzie eta itxosontzizen irteerie okinguz. Abuztuek 5 eta 19 izango diez honek irteerak. Aparte, itxosora be, dakizuen moduen, egalusegaz itxosora urteteko aukerie be badaku. Uztail eta abuztuen, egun guztizetan 12etan irteera bat egongo da, eta bariko zapatu domekatan 5 bebai bigarren irteera bat eukiko dugu. Bermio Tuna pintxotur. Hain famosu edan pintxoturre.
herri arrantzali izan da eta munduko atunen kapitala izan da, pentsaten dugu gure atune eta egaluzie, geure tabernatan, okin bidule, eskaintza modure. Orduen, programa honegaz, garantizein gogu, bai herritarrak eta bai kanpotik datorren bizitarizek, kalidadezko atune eta egaluzeataz disfruteteko aukeri okingo daula ude guztizen zehar. Hemen daku folletotxu bet, monografiko bat atara da, pintxoturren inguruen, eta bertan, agertuten diez, mapa baten, programara atxikitutako taberna guztizek. Holan, bizitarizek aukeri okingo dau, taberna guztizetatik tur bat eitzeko aukerie okingo dau. Puntu honetan, atunaren inguruen, nik pentsaten dut, Bermeotuna World Capitalek zer esan handize dakola, lan handize itzen deu Bermeotuna World Capitalek, bai Bermio mundu guztitzen zehar, Bermion izena mundu guztitzen zehar zabalduteko, bai baitzebe, helburu finko eta definido batzuk dakoie, eta eurek azalduteko amendaku leire Bermeotuna World Capitaletik. Egunon, kepak esan dagoen moduen, gure aldetik helburu nagusizez jarraituten dago izaten, Bermeo bihurtuti benetan atunen munduko hiriburu, ezta? Orduen, hori hiriburu nagusitzat hartunde, aktibidade desberdinak emintzen duz martxan, horretara lerrotute ez duteko, eta euretariko bata, hau pintxotur. Honegaz pintxoturregaz zer da topaten dune, esan dune, helburu handizez aparte, honegaz aktibidadiegaz helburu bi jarraituten duz. Alde batetik izango zen, atunen beran kontsumu ebultzatuti herritarran eta kanpotarran artien, atunen kontsumu edinuniko batez be, naiz eta askotan errepetitu duten du, jakin beharra da, ez dela edozein atun edo edozein egaluzeren kontsumue, baizik eta kondizio batzuk guretzako atun jasangarri batek edo arrantza jasangarri bateko atunek jarraitzen dauzen irizpidiek jarraitute arrantzatutako arraina izan behar dauela. Hori zelan alduz jakin, adibidez, zorionez gure konserberak eta gure flotek harrapatuten dauen arraine badakigu prozedentzi sostenibleko edo jasangarriku dana, beraz, gure pintzuek o gure tabernatako pintzuek kondizio horrek jarraituko daue. Bai alde izan atun edo egaluze kongelaue, alde izan freskue edo alde izan kontserban, bai ebetibe, arrantza jasangarriko produktua izango da. Orduan hori da guretzako lehenengo eta kondizio bakarra izatiarren, berak aktibidadiek dako zenatatik aparte, eta gero beste alde batetik esango zen, hori izta, jasangarritasunen kontzeptu edo kontzientziazinue juen sartzien bai herritarran eta bai kanpotarran artien. Orduan, horrek esango ziren gure helburu bizeko negaz aktibidadiegaz, uste du urterik urte gero eta inzar gehiago ertzen duela, eta jentiek bera kontzeptu bere ganatuten duela, eta horregaz intentzioegaz jarraituko bultzatuten. Eta bebai esan zelan guretzako hau aktibidadia aurrera eruteko, eta arrakasta maila nahikue eukitzeko, desde logo beharrezku dela ostalaritzan implikazioe, orduen gauze bizek itzen zaguiela alde batetik eskatu da bestetik eskertu, euren partaidetzie eta euren implikazioe honetan. Uste dugu hau aktibidadi hona dela danontzat, hona da ostalaritzan zako zeuren oferti eskaeri eitzen hau aberaztu, beste alde batetik Bermio da geure kontzeptu da identidadien aldetik indartu itzen gara, da gero beste alde batetik Bermeotuna World Capital elkartien aldetik bai, geure helburuek lerrokatuten guez, benetan esan duen moduen atunen hiriburu bihurtuteko bide horretan, ezta? Orduen, pintxoturren inguruen hori komenta, eta atunateiztin, esan dauelez kepak aurrek urtitako repetizio da, arrakasta lortu dauen
aktibidade gastronomiko bat bihurtu dulakon, gastronomikoaz aparte, esan dune, bebai dako identidade eta geure kontzeptu babestu eta difunditen dauen aktibidadie da, beraz, uste dugu batagaz eta bestiegaz, jentie pozik geratuti dude honetan, eta atun asko zatie. Eta nire partetik beste ez gehiago, eskerrik asko gugaz kontatiaren beste behin. Eskerrik asko Leire, zeuri. Bueno, ikusten zuen moduen, atunek presentzia eukingo dau eskaintza turistiko honetan, eta geure Bermeoko kulturiek, tradizioek eta oitxurek be erreflejata egongo diez folleto honetan, eta eskaintza turistiko honetan. Besteak beste, Bermeoko bizita gidatuek bai okinguz, Urdai Life enpresik burutuko dauzen bizita gidatuek, eta bizita gidatu honetan, Bermion eukidugu zen gertaerak geure personalidadie zelan landu deuen apurubet adierazten da. Orduen, benetan bizita oso interesanti etiez, eta nik entxe dakotez eta benetan ez bizitari zentzak bakarrik, baizik eta Bermiotarrari be rekomendazio ningo legitzatie eitzeko honek bizitak, ze gauza asko ikasten diez eta kuriosidade asko, askotan geuk herritarrope ez dakigu zenak, ezta? Topa Bermeo Escape Village Gincana, badekogu uda honetarako. Aste hartetan izan ezik, egun guztizetan eukingune gincana bat da, familie guztizentzako gincana modoko bat, eta Bermeo ezagututeko aukera ezin jobile da jolaz giro baten. Proba ezberdinek eta enbiarko diez, azkenien altxor bat lortu ahal izateko. Benetan be oso proposamen interesgarrize famili guztizentzako. Eta apurbet amaitzuteko ja arrantzalien kofradizen bizitzek. Gure herriko zareginek emoten dabien bizitzetiez, eta ikusko zuiezelan euren grazitxue eta imitzen dabien honetan bizitzetan, eta euren lana erakusten daue bizitarizeri, eta geure oitxurek eta arrantza inguruko oitxurek be trasladata geratuten diez horretan bizitzetan. Esan bide, eskerrak ruralkutsari, ze eureri esker honek bizitzek garantiz eta eukiko guz abuztuko larun bat guztitzetan. Eta beste barik ikusten zuien moduen familie guztizentzako moduko eskaintza turistiku edakagu uda honetarako, eta nik lehen esan dago moduen anime ingureko nekez, bizitarizek, ebaitze be Bermiotarrok ekimen guzti honetan parte hartzen. Beste barik eskerrik asko dan hori.